Beñat, vale. Nora, Beñat. Ay, ¡Nay! ¡Cómo un dago pan piña! Sherry, no la otra pistola. ¡Venga, Beñat! ¡Amá! ¡Unas! ¡Ay! Beñat. Beñat, mesedez. Nora, torri bat nire. Unax! Guazen erekin, oain piztina ikusiko dugu, eh? Hala, venga, guazen. Ni naiz kapita piloto, ni naiz kapita piloto, da bertzaito obeditu, jotzen mazaitu nik azketan. Thank you.
Listo, seko geratu dira. Zer dago patxarna? Etxean egin dago izango da noski. Hau garen gozu gila. Hau frutu txikiak egin dagoa da, hori seguro. Ai, gure eta pai egiten zuela patxarana. Kaniken tamainoko frutuak egartzen zituen. Zemat eta frutu hondi jagoa, orduan da patxara nobeago egiten zala esaten zuen. Bere leku sekretua zeukan, eh? Baxaran akartzeko ez pentsa, hor karana erreka inguruan hartzen omen zituen. Baina, ura ere azkenian, bere leku sekretua inori izan gabe joan zen. Ze kostatzen zitzen joan ari izatia, baxaranak nun hartzen zituen, nundik. Ez baina, ez holako xiazen gizona, eoskorra, zure itona bai. Ondiota joaten zenean, berdin berdin egiten zuen, bakar bakar joan behar zuen, ez zuen bere inguruan inor egotean nahi. Eta diskutu zen dan bat azaldu ezkero, kapazazen hartutako guztiak eskutatu, eta bate gabe bueltatzeko hori bai. Gero arratzaldian, utzitako tokira berriro ere joan, eta anak jarriko zitu. Zagatzen, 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 Da-bi-da-bi-da-bi-do-bi-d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 a-bi-da-bi-da-bi-do-